Kaixo, egunon. Hau naroa bereta, eta unibertsitatetik dator, eta proba batzuk egitera etorri da. Oso ondo? Bai. Vale. Bai falta da, Javi Fernández etorri da? Ez. Vale, Markel García? Eso. Galder Iretxagoria? Bai, eso. Eta Jonasin Jauregi? Vale. Ezkerketak bukatu ditugu. Markel, zu kos bat atera duzu. Gozein, zu sortxi bat oso ondo. Eta Galder, zu hiru bat. Vale, Euskal Herrikin zerbait zerikusia daukana egiteko? Bai, nik bertsoak ditut guztoko. Pues, olerki txapelketa bat egin aldugu. Bai, zoiko ez. Venga, eta Euskarari buruz izan behar dira olerkiak. Vale. Zer bat Eroa, egin? zuk ere bai egin. Nik ere bai. Bai. Vale. Denbora? 10 minutu dituzuen. Venga, 10 minutuak bukatu dira. Baina ez, denbora pizkada, ez da puta maizu eta begira. Artzatu eskua, hori lehenengo. Bai, zer nahi duzu, Markel? Ez dugu amaitu, gibeitzan. Galder, nola zoaz? Eize, venga, 5 minutu gehiago eta azkar. Vale, eskerrik asko. Zuk zer nahi zoaz, nahi? No. Vale. Amaitzen. Vale, 5 minutu. Venga, denbora bukatu da. Vale. Jon, zuk hasiko zara. Vale. Kirolak laguntzen du errazten bizitza, baina hobez bada lehia ainbortitza. Lagunak zaintzea da lehenengo balditza, zer lehiak, konstantzia eta lagunik. Jon, hori euskararekin... Euskarari buruz egin behar zenuen. Bai. Eta zer buruz egin duzu. Kiroli buruz egin dut. Txarto, Venga, Markel, zure... Bai. Desagertzeko arriskuan daukagu hemen euskara. Eta hori gerta ez dadi, saiatu behar gara. Oso labura, Markel. Nola eskasa, ondo dago. Venga, izin dut jan. Galder, zure txanda. Iratxa. Mark! Ez duzu egin? Ez dut egin. Kanpora. Negatiba, eta puta du. Venga, eskartu. Venga. Vale. Nire txanda, ez? Bai, nara, zure txanda. Euskaldunak gara eta euskara dugu maite. Kantatzen nahiko genuke zuen denbora bete. Hauz izan da guztia, gero arte lagunak, euskarari eutsiko diogun maitasunak. Oso ondo naroa. Uste dut naroa atera irabazlea, zorionak naroa. Eskerrik asko. Eta naroa nola egin duzu hain ondo? Euskararen indarra bihotzea naramat. Oso ondo. Eta guk ere bai, Guk ere bai. Amazing. Oso poli. Segunda naroa. Hori dator. Oiga, no da hori. Espera. Medikutik hemen, badauka mochila. Daukazu... Bizkabatu dura. Bai, bakatu, Bueno, eta zer gertatzen. Ez. Bertso bat egin behar duzu gurengo konerako, Vale. Eta zuk ere errepikatzen duzu kurtsoa. Venga.